Bor-bor, solasaldiak. Zein indarkeria eta nola reproduzitzen da gazteen arteko eremuetan? Udalekuak edota aisialdi jarduerak noraino dira gazteen errealitateen ispilu edo islada? Indarkeria matxistaren adierak aisialdi jardueretan aztertu genituen azaroaren 19an Okondoko kulturaetxean Leire Sanjurjo Garzia hezitzailearekin. Eta esan bezala gaurko gai edo erronka nagusia indarkeria matxista udalekuetan eta gazteen aisialdi esparruetan nola reproduzitzen den, nola gertatzen den eta nola deseraiki daiteken izango da, eta horretarako Leire Sanjurjo gonbidatu dugu gaurko zenezaldira. Kaixo, Leire, zer moduz? Kaixo, Arratsaldeon. Bueno, kaixo. Udalekoak azkenean gizartearen isla diren mundutxo txikiak edo orguia txikiak izaten dira. Eta gainera udalekuetan egon garen edozein pertsona, batez ere udaleku itxietan, herri udalekuetan ematen da, baina beste formatu batean, baina udaleku itxietan, sortzen da magia bat, beti deitzen duguna, no? Bigarren goizerako sentitzen duzula alboan duzun pertsona hori izango dela zure bizitzako lagunik onena, sortzen duzun harreman, bikote pilo sortzen dira, edo ligoteo pilo sentitzen duzu izango dela zure bizitzako harremana, dena da zure bizitzako dena da oso intentsoa. Orduan gizartean gertatzen den guztia ematen da, baina kontzentratuta, nolabait. Eta horrekin batera, eraso matxistak eta beste mota bateko eraso edo jarrerak ere bai. Azkenean jarrera gordofoboak, homofoboak, kapasitistak ematen dira pilo bat. Denaren isla da udalekoak eta gainera potentziatuta nolabait. Gauza honetan ere bai, gauza honetarako eta txarretarako dena handitu egiten da. Hasieran aipatzen genuen, nola, udalekuetan, eta ezitzaile bezala toki ezberdinetan lanean ibilitakoa zaren, auzolanean ere bai, sortzailea ere bazara, dantzaria, nola iritsi zara zu aisialdian eragile izatera, edo zegatik uste duzu garrantzitsua dela aisialdia bezalako esparru bat gazteengan eragiteko? Ni aisialdiaren defendatzaile handia naiz, uste dudalako, alde batetik helduok ere jarri beharko genioukela arreta handiagoa aisialdiari, gure aisialdiari. Ez dut aisialdia oso beharrezkoa dela denerako, bai gure bizitzarekin ditugun kontu guztietatik ateratzeko pixkat, baina baita ere farre egiteko, harreman berriak sortzeko, elkarrizketa berriak izateko aisialdian aurkitzen ditugu bestelako espazio batzuk. Eta helduok bereziki arreta gutxi jartzen diogu. Nire ametxetako bat bada helduontzako udaleku bat sortzea, 7 egunez joateko denok jolastera soilik. Eta benetan uste dut eraginkorra izango litzatekeela. Baina gazteekin edo aurrekin uste dut badela espazio gutxietako bat, batez ere nerabezaroan edo gazteak garenean, non aurkitzen garen helduekin, erreferentzia izan daitezken helduak, baina ez daukatena rol espezifiko bat gure bizitzan. Hau da, gurasoak guraso dira. Amama, itite, izeko, saba, senideek badaukate lan bat gure bizitzan, eta badakigu haiei gauza batzuk kontatzen badizkiegu ondorio batzuk egongo direla. Irakasleekin berdin, alde batetik irakasleek badute rol espezifiko bat, eta zoritxarrez denbora oso eskasa horretarako, orduan tarte gutxi dute hortik ateratzeko, baina aterata ere, nik ezin diot kontatu irakasle bati ez dakit zer, egun dio dela gustatzen zaidan horri, ziurazki ondorioak egongo dira eskola barruan, eta begiraleak ikusten gaituzte pixkat ezberdin, ikusten dut ez dakitela oso ondo non enkajatu, no? Nirekin jolasten dauden batzuk dira, gaude parrezka, gaude gustora, baina galdetzen badizkiot gauza batzuk, ez da nire lagunek ez dakitenak erantzuten, ez da? Baina igual beste referente bat bezala ikusten dituanak, sexuaren inguruan aritzen dira haien artean ere bai. Baina haientzat ez da berdina, bere 14 urteko lagunari galdetzea, edo 30 urteko begirale bati. Orduan, sortzen dira beste elkarrizketa motza batzuk, ez dituztenak beste heldu batzuekin, beste inon. Orokorrean gazteek ez daukate horretarako espaziorik hori, ez da? Ondoririk izan gabe. Amari galdetzen badiot sexuaren inguruan, ongi bado elkarrizketa estupendo. Baina gaizki bado, edo izekori, amari kontatuko dio, aita enteratuko da, amama enteratuko da, ez dakit nora joango da hori. Orduan, begiraleoekin badute, sentitzen duten ikuste dut nolabait,
karta blanka hori, ezta? Bueno, hemen atera daitezke gai batzuk, ondo badoaz, ondo doaz, ez badoaz ondo nik gaztelekutik alde egiten dut, edo jolastera noa berriz, edo ez dakit zertara, eta orduan erreza da, aisialdian haien kezkak ateratzea. Zukaritik tiratzen baduzu pixkatxo bat, oso erreza da haiek egunerokotasunean hitz egiten ez dituzten, helduekin hitz egiten ez dituzten, eta hitz egiteko gogoa eta beharra duten gai asko ateratzea. Eta niretzat hor potentziala handia dago. Nik adin guztiekin egiten dut lan aisialdian, guztiekin ez, baina LH eta DBH-ko gazteekin, batxillergoa ere bai, baina nerabezaroan eta nerabe eta gazteekin bereziki gustatzen zait horregatik, oso erreza da, aritxoetatik tiratzea eta izateko kontatzeko daukaten guztia entzutea. Aisialdia izaten da askotan konfiantzako espazio bat, ez aisialdiko pertsona horiek referentak ere bilakatzen dira, izan igeriketako entrenatzailea, baleteko irakaslea edo saskibaloikoa, berdintzaiz zerena, baina beti referentetzat hartzen duzun norbait da eta oso gertukoa. Horrek ez esan nahi ordea, espazio seguruak direnik, ez da? Bai, horra ipatu duzu gainera igual gai potente honetan sartzen den esparruetako bat, ez da? Kirolean adibidez asko gertatzen da, entrenatzaileak erreferente dira, aisialdi esparruan daude erreferente gisa astero, askotan 2-3 egunez, eian agusten goazenean entrenamendu gehiago egiten ditugu astero ere, eta entrenatzaileak ez dira hezitzaileak. Ez daukate hezitzaile formaziorik, gehienek ez daukate hezitzaile bokaziorik, ez da esperientziarik, daukate esperientzia esparru zehatz horretan. Eta eraso asko ematen dira, kirol esparruan adibidez. Eraso eta hau udalekuetan ere jasotzen duzu, ez da oso erreza da ikustea neska gazteen partetik, 14, 15, 16, 17 urteko nesken partetik, entzutea haien entrenatzaileekin dituzten harremanak, haien entrenatzaileek egiten dizkieten proposamenak, nola hitz egiten dieten, nola ze harreman daukaten gazte hauen gorputzarekin, eraso pilo bat ematen dira, eta hau kirolean badakigu gertatzen dela, guri kontatzen digutelako, baina beste espazio batzuetan ere ematen da, eta udalekuetan bertan ere gertatu egiten da. Zuk esan duzun bezala azkenean erreferente gara, eta referente izan gaitezken orantza guztietan, ezta? Eta jarrera txikienetatik abiatuta ere, nik urte asko daramatzat aisialdian, 30 urte pasata oraindik aisialdian aritzen garen gutxi horietako bat naiz, benetan esparru interesgarria iruditzen zaidalako, eta urteetan zehar, basoaz ikusten gara jende batek 1-2 udaleku egin ditu, karrera ikasi bitartean, lan aurkitu duen erarte, eta listo. Baina urteetan aguantatzen duzunean, basoaz ikusten patroi batzuk asko errepikatzen direla, eta emakume hezitzaileok begirale lanean ere aurkitzen ditugula alde oso handiak gizonekiko lanean, eta hori azkenean ere bada referentea gazteentzat. Ni udaleku ireki batean behin gazteekin aurkitu nintzen egoera batean, asambladak egiten dira normalean gazteekin egiten direnean udalekuak, eta haiek gidatzeko pixkat haien udalekua, ez da, nagusiak direlako eskatzeko nahi dutena, nola nahi duten bideratu, arauak jartzeko elkarrekin, eta bar. Eta aurkitu ginen egoera batekin, non gazte batek esan zien taldekidei. Hombre, noski Leire eta beste hau direla las malas de la película, no? Ez duzu ikusten bi mutilak daudela bakarrik gurekin jolasten eta haiei tokatzen zaiela ardura hartzea, denbora kontrolatzea, materiala kontrolatzea, zaintza lanak egitea. Eta gazteek hori ikustea, nik hori ikusita nuen eta argi nuen, baina gazteek hori ikustea, ez niri momentu hori, da markatuta geratzen zaizun horietako bat, ez da? Esatea, guk erantzun aurretik gazte batek hori erantzutea, esan nahi du oso evidentea dela, no? Zertarari gara jolasten. Ze hori ere referenteak dira. Horre ere gazteek ikusten dut, eta azkenean udaleku ireki batean adibidez, hori izan zen kasua, egoera honetan, 30 egunez zaude haiekin hilabete oso batez. Goizero, eta hori ikusten badute, zer referenteari gara ematen ere, ez da? Ordan bai, esparru guztietan daude, lehen esan bezala azkenean hau gizartearen isla da, eta borrokan indartxo gauden arren, gizartearen ez da feminista. Gizartean erasoak ematen dira egunero, jarrera matxistak ematen dira egunero, eta hori udalekuetara ere badator. Eta esparru ezitzaietara noski hortik aratago. Aisialdi esparruetara, zezan bezala aisialdi esparru bat eta esparru ezitzaile bat ez dira gauza bera. Eta ondo dago ere, ez? Azkenean behar ditugu ere bai ikuspegi ezitzaile batetik kanpo nolabait geratzen diren aisialdi esparruak. Arazoa da,
pertsona bat botere puntu batean, botere postu batean jartzen dugunean, hori badagoela harreman hezitzaile bat, baina ikuspegi hezitzailerik gabe. Hor sortzen da arazo. Arazoetako bat, asko daude. Eta edozein pertsona botere puntu batean jartzen duzunen, gainontzekoak edo inguruan ere zer egin duen ikusten da, ez esan egut, kasu horretan zuk aipatzen zenuen, ziurrenik hitza hartzeagatik edo seguntaz egoeretan edo ze baldintzeetan tonua igotzen baldin baduzu, ja ari zara, edo bordea izaten, edo espero ez duten rol bat hartzen, edo ez dute kuestionatuko zergatik ari zaren besteren parean jartzen, ez duela gainetik jartzen ari baizik, eta ez duela bia puntu edo posizio berdinean bere begi edo bizipenetan. Bai. Eta gainera gauza bat gertatzen da, aisialdi esparruan langileon artean, badirudi jolastera gatozela, eta egia da, jolastera gatoz, aisialdiaren edo begiraleon helburu nagusia lanpostu horretan da, gazteek edo aurrek disfrutatzea, hori da gure helburu nagusia. Matematikak ikasteko badaude beste espazio batzuk, beste ez dakit zer ikasteko badaude beste espazio batzuk, gure helburu nagusia da, ez da sikiera jolasoiek ongi ulertzea, horretarako kirol esparruak dituzu da, disfrutatzea. Eta arauak asmatu badituzu, asmatu dituzu, ez da, baina ongi pasatzea. Eta hor, erreza da, helburu hori izan da, helburu nagusia erreza da, perspektiba galtzea. Eta kanpotizatu zenean, berria zarenean antalde horretan, edo delakoa, erraza da, dinamika batzuk sortzea, non mutilen papera, begirale gizonen papera, jolastera mugatzen den, eta ez dugun ikusten ordenatzean dagoen guztia. Ez dago jolastera goaz, baina hori da gazteek ikusten dutena. Baina ni jolasean dagoenean haiekin, ni nago fijatzen haien arteko dinamiketan, norkartzen duen hitza, norkartzen duen espazioa, nago pentsatzen, behitu, gaur taldetxo honek eukido protagonismorik handiena, baina hauek egon dira flojoago, orduan biharko dinamikak edo jolasak igual egokitu behar ditugu, beste hauek aurkitzeko haien espazio ere bai, horratzean dago lan pilo bat, edo ikusi duzun zerbaitetatik, nire ustez gero gure lana hezitzaile bezala ere bai esatea. Zerbait ikusi dut hor, ez dakit zer den, baina joango naiz aritxeutatik tiratzen, sortuko dut, saiatuko naiz aurkitzen pertsona honekin edo talde honekin momentutxo bat, harremana gozotzeko eta saiatzeko tiratzen ari hauetatik ea zer agertzen den, ezta? Eta normalean gauzak agertzen dira, baina karo hori, lehenengo urratza horretarako gugan dago, ez da guk ulertu behar dugu, gure lana da ulertzea, gure lana ez dela jolastea, gure lana dela jolasten gaudela, irudikatzea hau guztia behatzen eta lantzen gauden bitartean. Baina atzean dagoen plano guzti hori askotan ez zaie iristen hezitzaileei, askotan ez dugu ikusten, askotan generoarekin lotura du hori ikusten dugun edo ez. Pues hau hori ikustea ez datorrelako soilik begirale ikastarotik, ez da baizik eta gure bizitzan daukagun rolarekin, zertan fijatzen garen. Zertan fijatzen garen hori talde batean, asanblada batean gaudenean. Nor fijatzen den, honek laguntza behar zuela itzultzeko, zuelako ondo jarraitzen hizkuntza. Edo beste hau ez dela ausartu, gogoa zuela demora guztian zerbait ezeratera eta ez dela ausartu. Hori gure bizitzan, horrelako gauzetan arreta jartzen dugunean, udalekuetara gatozenean ere horrelakoak ikusten ditugu. Eta nik urteetan zehar ikusi izan dut, emakumeak askoz gehiago fijatzen dela guztionetan, orduan, zuk lehen esan duzun bezala, batzutan tokatzen zaizu hau txaltzatzea, ze ikusi dut, gazteen erdia ez dagoela eroso, dinamika batzuk ematen ari direlako igerileku barruan, imaginate, eta orduan esaten dut, benga, kanpora, eta derrepente aurkitzen zara, zure lankide gizona dela, gazteak igerilekutik ateratzeko, trabarik handiena jarraitzen duelako botatzen, eta gazteak botatzen uretara, eta bera botatzen da jolasten. Orduan, bai, zu ez zara leku beretik abiatzen, hori argi dago, eta askotan aurkitu gara, orain lanketa hau egiten hasi garenean, hasi gara ere bai testigantza bilketa bat egiten, ezta? Nik urteak daramatzat hori aisialdian lanean, eta urteekin nire ibilbide feministarengatik ere bai, geroz eta gauza gehiago ikusten dituzu, eta gainera urteak daramatzazu, eta geroz eta gauza gehiago bizitzen dituzu ere bai, ezta? Geroz eta eraso gehiago aurkitzen dituzu, geroz eta eraso gehiago tokatzen zaizu kudeatzea, eta gazten zara geroz eta elkarrizketa gehiago ukitzen gauza hauen inguruan. Eta orduan, nik manekienez nire inguruan denok bizi izan ditugula urteetan zehar horrelako egoera asko, lanketa hau abiatzeko, esan nuen, guazen egitera egoera horien bilketa bat. Eta
asko agertu den gauza bat, bada emakume lantaldeak daudenean soilik, sentitzen dugula, oso modu orokorrean, nabaritzen dugula, ez dagoela gizon figura bat, gazteen jarrera ezberdina delako. Eta gizon bat dagoenean ere bai nabaritzen dugu gurekiko edo berarekiko ezberdina dena. Eta ni egon naiz hausnartzen, gaurko saio hau ez da erantzunak emateko, izarrek proposatzen zian, honen ari da ez da, zer egin dezakegu, eta nik esanean, momentuz galderak jarri mahai gainean. Eta gero ja, gure asmoa da, hurrengo urtean zehar, rasializatea lanketa bat egiten, zenik esaten nion, nik ikuste dut denok ditugula galdera pilo bat, eta egiten ditugunak enpetit komiteta, orduan, lehenengo urratsa da, zalantza eta galdera guzti hauek mahai gainean jartzea, besterik ez. Eta nik justo gaur, bilketa hau egin ostean, eta gai hauek analizatzen eta pentsatzen, egiten duen hausnarketetako bat, edo etortzen zitzaidan zalantzitako bat, eta erreferentei bueltatuta zen, agian gizonak behar dira lantaldeetan, ze oraintxe bertan, eta hau nire min guztiarekin esaten dute, ezin dugu aldugu, baina asko komplikatzen zaigu lana emakumeak soilik daudenean lantaldeetan, ze ez gazte guztien, noski. Baina gazte, jarrera matxistagoak dituzten gazteen errespetua guztiz joaten da, desagertu egiten da, gure hitzak ez dauka pizurik, gure hitzak ez dauka inolako baliorik, asko kostatzen zaigu pisu hori irabaztea, askotan ere, ez hitzaile bat zara eta ez dakitzen bat gazte, edo bi ez hitzaile eta ez dakitzen bat gazte, orduan askotan azkenean jotzen duzu ahotsa altzatzera, zure ahotsak ez duelako pisurik, orduan zaila da, eta nengoen pentsatzen justu igual behar duguna dela gizonak egotea taldean, baina oso kontziente izan da zein den ematen duten erreferentea. Ze hor baina baritzen dugu, gizona ez denean, nahiek espero zuten erreferente hori, orduan zuri ematen dizute leku hori, zuri eta gainontzeko lantaldeari, ezta? Horri haien eskemak apurtu egiten dira, eta orduan hasten dira ja beste modu batean erreferente horiek mantentzen. Baina gizonik ez dagoenean taldean, adibidez gauza orokor bat izan da, jasotako bizipen horietan, asko zailagoa egiten zaigula, taldea ondo badoa, dena doa, perfecto, ez dago inolako arazorik. Baina emakume izateagatik zilegitaztunak kentzen dizun gazte bat, 2, 5 edo 10 badituzu, ia ezinezkoa da, edo oso zaila, ezinezkoa ez da, baina oso zaila da, hori irabaztea gizon baten figurarik gabe, eta batzutan ni aurkitu naiz egoeran esan ez. Beitu, oraintxe bertan gaztelekuan hau da egoera, langile honek utzi duela aprobetxatuta, sartu gizon bat, ze nire munduko min guztiarekin ere, justo, 5 gazte hauekin badakit, ez dugula lortuko ezer egitea gizon bat ez badator. Eta gizonak esango die, nik esan didanaren erdia eta balio izango du, nahikoa izango da. Nire hitzak gazte hauekin ez du balioko, badakit. Eta mingarria da, baina realitate bat da. Oraindik haude puntu horretan gizartean, eta horrek jarraitzen du gertatzen. Orduan, zein da kontua? Da nire ustez horagakoa daukatela datozen gizon horiek, ezta? Ze datorren gizon horri, ja zilegitasuna, bera ja privilegio leku batetik datoz, ja gazte horiek entzungo dute esaten duena, berdin du zer den, naiz eta hitz berdinak errepikatu, entzungo dute. Orduan ikustu dut berak privilegio horretatik hartu behar duela lana esateko. Vale, zein da ni naizen erreferente mota hori, ze eredu emango diet nik, ze gizontasun eredu, ze maskulinitate eredu emango diet nik, gazte hauei. Ze berak hartzen baldin badu rola ere bai salbatzailearena, bai, lasai, ni nator gatazka hau kudeatzera, euki dituala ere horrelako lankideak, ezta? Da zuek ziur ere bai, ez dakit. Zuek behintzat aizialdien lan egin duzu, ez dakitzuk, baina banator ni lasai, nik kudeatuko dut, badakidalako zuekin txulito jartzen dela, horre ez du bazer konpontzen, ze orduan. Pizkat gaurko solasaldi honen helburua hori zen, ezta? Denok dakigu gaur egun gutxi gora bera, nola oso gutxi gora bera, baina nola jokatu nahi dugun kalean eraso bat jasotzen dugunean, edo, lanean, familian eta bar, komplikatu daiteke horrek euki aldituen ondorioengatik, baina normalen ez da komplikatzen zer egin nahiko nuken nik, ja gaur egun. Komplikatzen da zer egin nahi dudan, ez ditudalako jasan nahi ondorio hauek, beldurra bat ditudalako, baina normalean erraza da, ezta? Esatea, jakitea zer nahi dugun. Baina, esparra ezitzaietan, gatazka handiak sortzen zaizkigu, edo zalantza handiak sortzen zaizkigu, esaten duzu, bai. Nik aste hau etxera bidaltzen badut, ez dakielako, berdin tratatzen. Ezta? Ez hitzaile begira, emakumeak eta gizonak, ni ez nagoelako inondik inoa errespetatzen, eta ni lanera nato ez ditut jasan behar errespetu faltak egunero.
Orduan, gazte hau hemendik kaleratzen badugu, zerbait ikasiko du, edo bere etxera joango da eta jarraituko du jarrera berdinak erreproduzitzen, baina beste espazio batzuetan, eta beste begirale batzuekin. Bale, ni libratu naiz. Baina ze eredu ematen diot, zerbait ikasiko du. Aldi berean ere badago kontrako aldea, Aisialdian denbora gutxi ematen dugu gazte bakoitzarekin, udaleku irekietan edo gaztelekuan edo horrelako esparruetan ordu batzuk dira, eta udaleku itxietan oso intentsoa da, harreman oso estuak sortzen dira, baina 7 egun dira. Orduan ere esaten duzu, noraino eragin dezaket nik errealitatean, eta gero ere, noraino da nire ardura. Ezta, noraino hartu behar dut nik derrepente, gazte hau esteko ardura, bai, ezin dugu, neurria izan behar da, ez hitzaia, bai ala bai, esparru ez hitzaia bat delako. Bai, baina noraino hartu dezaket nik karga hori nire gainean eta aguantatu behar ditut erasoak aste osoan zehar, edo noraino esaten dut ditu parkatu zure etxera zoaz, ni lanean nago eta nik ez ditut zure bizitza konponduko aste batean, Oso zaila da muga hori, eta nik uste dut nire gatazkarik handiena, eta orain arte urteetan zehar kudeatzea tokatu zaidan egoeretan, nire gatazkarik handiena hori da. Nik uste ez da, noraino eragin dezakegun, edo noraino ni libratuko naizen arazo honetaz, eta hurrengo ezitzaiak jan dezala, bere klasekideek jan dezatela, bere bikote izango direnek jan dezatela, oso zaila da oreka aurkitzea edo puntua aurkitzea. Alegia, nola eragin ez reproduzitzen jarraitzeko izandako jarrera eta egindako eraso. Bai, nola eragin guk badakigu ez ditugula derrepentean inoren jarrerak aldatuko hori, ez esparru ezitzaile batean, ez beste inoan, astebeteko tartean ez duzu inorengan eragingo. Eta horretarako beharko genuke gizarte asko aldatzea eta sare asko handiagoa sortu izatea. Hau da, zuk aisialdian normalean ez duzu ezagutzen, zaur ez da gazte horren motxila, ez dakizu ze familia goreterik datorren, ez dakizu bere gainontzeko aisialdian hon ematen duen, bere eskolan daukan egoera zein den, ez dakizu idealena hori litzateke, ez da hori ezagutzea, eta zuk aisialditik ikusten dituzun gauza horiekin sortu alizatea. Informe bat, lantalde bat, dena delakoa, hitz egin izateko institutuarekin, familiarekin, bere herriko kale hezitzailearekin, eta hasi izateko sortzen, sare horren bitartez, lanketa bat. Hori izango litzateke idealena. Horretatik urrun gaude. Hala ere batzutan badago aukera, batzutan ere nik uste dute mugatu egi ikusten garela aisialdian, eta zaten dugula, nik hemendik zer egingo dut, 2 egun geratzen dira udalekoan, joan dadila etxera, eta listo. Eta batzutan ez da, eta listo, batzutan igual informe bat egin dezakegu, eta institutura bidali, eta ziurazki bere irakasleak ez du denborarik izango hori lantzeko, baina igual bai, ez dakit. Orduan, igual batzutan ere guk arinegi hartzen dugu, ez da, etxipenetik jokatzen dugu, esateko, nik hemendik ezin dute zer egin. Da nik uste dut igual pixkat gehiago egin genezakela batzutan. Baina egia da beste askotan, aurkitzen garela ezintasun fisiko batekin. Eskolarekin adibidez hitz egitea, urtean zeharreko kontuak direnean, gaztelekuan edo beste horrelako espazio batzuetan, eskolarekin hitz egitea a priori erdi erraza da. Kontua da, karo, zagotatzen da gero. Eskolan zenbat ordu ditu irakasle bateko ni utziala izateko. Udalekuetan ere asko ikusten da aldea eskola txikien eta handien artean. Klasean 13 ikasle dituen eskola batean, neska eta mutilen arteko aldea espazio hartzerak orduan, erabakiak hartzerak orduan, klasean, taldean daukaten ahotsa ikusterak orduan. Oso ezberdina, asko orekatuagoa izaten da, ez da orekatua, baina orekatuagoa izaten da, 25 ikasle gela berean dituzten eskoletan baino. Eta gara, nik ikuste ditut aldeak, eta esaten dut normala, ze irakasleak, baldin baditu, 13 mutil klasean, oiuka, hitza hartzen denbora guztian, ez da hitza, zarata sortzen denbora guztian, espazio sonoro osoa hartzen, espazio fisiko guztia hartzen, nahikoa duzu hori atenditzarekin, ez duzu denborarik atzeko planoan gertatzen ari den beste horri guztiari erreparatzeko, ezta? Orduan, eta ez bakarrik horrekin, hasieran esandakoa, baina garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea. Eraso matxistez ari gara gaur, baina hitz egin beharko genuke eraso patriarkalen inguruan. Azkenean, ematen dira eraso gordofobo pilo bat, ematen dira identitate eraso pilo bat, edozein disidentziari eraso bat dago, eta eraso rasistak
ematen dira pilo bat, gaur egun eskolen banaketa bera ja gaur egun arrazista da oso Euskal Herrian, orduan, horre ematen dira gauza, pilo bat, analizatu beharko genituzkenak, baina nola egin dezakegu hori irakasle bat baldin badago 25 gazterekin, eta gainera, gauza espezifiko bat erakutsi beharrean. Nik hezkuntzan egiten dut lan, eta hezitzailea naiz, eta esparru oso ezberdinetatik hartzen dut hezkuntza, baina beti esaten dut, ez nintzatekela irakasle izango, zenik, ere bai nire ohituraren gatik, igual nire lanaren gatik, baina nire ohituta nago, gauza hauek ikustera eta landu alizatera, ez da, sakonago edo ez, baina landu alizatera eta pentsatzen dut. Hau egin, gehi gainera, bai ala bai ikasi behar duzu, hilabete honetan, zatiketak egiten, berreketak egiten, ez dakit zer egiten, no? Derivadas integrales, ez dakit nola den posible, orduan, oso urrun gaude bat, sistemaren babes edo laguntza hori jasotzeaz, sarean lan egin alizateko, baina liberean, bai uste dut, kare, ezin dugula asto esparra zitzaio bat dela. Orduan, noraino... Zer ez da esparru zitzaile bat? Claro, kontua da, hor dago koska, kontua da, eta hori da beste arazoetako bat. Zuk batzutan baldin badakizu herrian lan egiten dugunean, nolabait errezago da, ezta nik badakit herriko gazte batzuk ezagutzen dituzu. Eta badakizu gazte hau kaleratzen baduzu gaztelekutik hilabete oso batez, beste baten, ze kaleratzea asko erabiltzen den neurri bat da. Bai gaztelekutik, eskolatik falta larriak eragiten direnean, udaleku batetik arazo larriak daudenean, eta nik askotan pentsatu dut, zein da kaleratzearen zentzua, ezta? Zentzua da, nire ustez, eta izan beharko litzateke, erasoa jasan duena babestea. Horrentzako espazio seguru bat izango dela bermatzea. Ze hori ez bada, neurri disiplinario bezala ez dakit noraino zentzurik duen. Familia askotan etxera iritsiko dira eta esango dietena, ez daita inbesterako iruditzen esan duzun hori, horrela izango da. Eta hori bada esparru ezitzailea. Familia askotan etxera iritsiko dira eta oporretan daudenez, udalekuetan zaudelako, baina etxean daude eta ez daukate zer egin, nahi dutena egiten emango dituzte egun horiek, ez da? Ordenagailuarekin, mobilarekin jolasten dena delakoa, nahi dutena kalera ateratzen lagunekin, eta ez diot kontrakoa izan behar denik, diodana da, azkenean, ez daukadala argi zenbezu iristen zaion gazte horri, ez da? Eta hor sortzen zait zalantza. Honek zer ulertu du gertatu den honetaz? Edo udalekutik atera da eta etxera iritzen den segundurako astu zaioia dena oporretan dago, eta berdin dio, eta orduan berdina errepikatuko du. Orduan, denak dira esparru ezitzaileak, baina denetan uste dut ez dagoela hausnarketa maila berdina. Eta orduan uste dut guri dagokigula begirale bezala. Eta esango dut, triplea botako dut, Ilusioz edo ametxez behintzat. Euskal Herrian esango nuke zorionez errealitate nahiko feminista daukagula hezkuntzan lan egiten dugunon begiradaren partetik, begirada gero ekintzak ez hainbeste. Baina uste dut balioak nahikotxo inork ez dizula esango a priori, ez dizula a priori, gero ja sartzen zarenean gai berezi batean, baina a priori inork ez du jarriko zalantzan esparru ezitzaile bat feminista izan behar denik gaur egun honetan lan egiten duen norbaitek. A priori, Gero esan bezala jarrerak eta ereduak ez dira berdinak. Baina hori gure alde daukagu. Ematen dugulak aukera honetaz hitz egitera esertzeko, eta eseri beharko ginatek. Eta ez gara esertzen. Normalean udalekuetara goazenean, berdin du itxiak zein irekiak izan, prestakuntza goiz bat egiten dugu, izaten dela bilera bat, goiza edo arratsaldea, 2-3 orduko bilera bat, ematen digula denbora justo, ematen diguten programazioa irakurtzeko edo gure artean programazio bat sortzeko, eta ja. Eta jasotako esperientzia hauetan asko errepikatzen zen gauza bat, dela, gero erasoak ematen direnean, intuizioz jokatzen dugula. Zer gertatzen da? Intuizioak egon daitezkela oso bide honean edo oso bide okerrean. Hor faktore asko eragiten dutela. Eragiten dute nortzuk zaudeten lantaldean momentu horretan. Eragiten du nola harremantzen den egoera hori zurekin.
nik nabaritzen dut, ni emakume irakurtzen naiz, eta ni emakume izan da gizarte honetan, nik bizi izan ditut gaztetan. Egoera pila bat, entzuten dizkia dela orain, 13 urteko neskei, eta niretzat horrek, ukitzen nago modu batean, nire lankide gizona seguramente ez duen aukituko, igual ez du inoiz, ez da pentsatu erretan. Igual ez da inoiz, ez da ohartu, ez da? Esaldi batzuk urteetan zehar geratzen zaizkizu, ez da? Da nire esaldietako bat, geratu zaizkian esaldietako batzuk, behin neska batzuk esan zian, eske mutilak aurten ez ditugu aguantatzen, eske banaka dira superjatorrak, baina taldean noaiken de soporte. Ta nik superrastuta nuela sentsazio hori, de repente nire gaztara guztia etorri zitzaian gainera, eta esan hostia, tal cual. Eta nik ez nuke hori jakingo verbalizatzen, baina haiek verbalizatu zuten unean, konektatu zuen, nik urte luzetan zehar sentitudan gauza batekin, seguramente nire adineko begirale gizonek ez dutena sentitu haien bizitzan, ezta? Edo gertatu izan zait, beste talde bat eukitzean, non neskak guztiz inbizibleak ziren, kasu honetan, oso ezberdina ere bai, udalekuetan ematen diren taldeetan, oso ezberdina da, eskolatik elkarrekin badatoz, eta eskolatik datorren talde batenean, edo, hauzaz, aldundian sosketaz tokatu zaien, eta elkar ezagutzen ez duten talde bat sortzen denean. Ze eskolatik ja dinamikak sortuta datoz. Eta eskolatik datozenen nahi bez, lehenengo 5 minutuetan, ikusi duzu nortzuk diren inbizibleak. Bai. Eta talde bat tokatu zait eukitzea duela gutxi, neska guztiak zirela totali absolutamente invisibles talde horretan. Eta de repente, kointziditu zuen begirale guztiok emakumeak inela, eta aukitu zigun denoi, eta batzuei bereziki ere bai, no? Gure historiaren gatik, gauza batekin esan genuela. Eske ohartzen ari gara, orain ikusitan nire 30 urteekin, ohartzen ari naiz, ohartzen ari gara, 12 urte genituenean mutilek erabakitzen zutela gure egunerokotasuna. Ezta? Eta hau hasi naiz hitz egiten jende ezberdinarekin, lankide batek jarri zuen mahai gainean, eta esan genuen denok, ostras, egia. Eta hasi naiz hitz egiten jende ezberdinarekin, eta ari naiz ohartzen, emakume askok esaten dugula. Wow, tal cual, ez dut inoiz pentsatu, baina bai, ez da, ze haiek erabakitzen zuten noiz igortzen gintuzten, haiek erabakitzen zuten noiz geratzen ginen jolas hau egin gabe mosten zelako, haiek erabakitzen zuten noiz genituen 5 minutu gehiago libre edo ez, ze haiek daukate ahotsa eta hitza, eta orduan haiek markatzen dituzte gure egunak, ez da, ze hori dinamika batenean egunero ematen den zerbait da. Eta emakume gehienak ari gara esaten, ostras, egia da, eta gizon gehienak ari dira esaten. Ostras, baina ez dut horretan pentsatu. Ez nahi hartu, orain ari zarela esaten? Bai, puede ser, podría ser. Orduan ere, horrelako erasoak kudeatzerakoan, kontuan hartu behar dugu ere bai, nondik ukitzen zaituen zu, nondik konektatzen zaituen zu, egoera horrekin, zein dar duzunzuk, eta ze ikuspegi duzunzuk, egun horretan, zegun ere ez daukagu, indarra eta ikuspegi berdina, ez da imaginazio berdina ere ez, eskuartze bat diseinatzeko horrela bapatean bote prontoan eta prum, zer egingo dugu, hau behar dugu, zein da helburua, ze tresna da hobea, ez daukazu denborarik, zaudelako ja udalekuan bertan, eta udalekuan dena oso intentsua gazteentzat, baina guretzat ere bai. Orduan, lanketa guztiak, eta parkatu, eta zer ikusi handia du ere bai improvisazio horretan, zelan talde duzun. Nik eukian dut superargi zer egin behar den, eta zuk eukian duzu superargi eta kontrakoa izan justo. Eta nola ematen diren botere harremanak lantalde horretan ere bai. Ez da berdina prest bagaude esateko babeitu, gaueko bilera luzatuko da behar beste, denok ados gauden konponbide bat aurkitu arte, edo etorriko bada zuzendaria eta zango badu, ez behitu hau, horrela egingo da, plumba. Botere harremanak aztertu behar dira hor, taldearen ez dakit ezaugarriak edo, baina batez ere, momentuan daukagun gaitasun, eta hori da zerbait, muy volatil. Ez dago protokolorik. Badaude aisialdi talde gutxi batzuk, hasi direnak protokoloak sortzen. Baina orokorrean ez dago protokolorik, eta larriagoa dena, ez dago honetaz hitz egiteko tarterik. Zabeintzat hitz egin baduzu, igual ez dugu zerbait idatzita paper batean, baina, zerbait geratu zaigu, kezka batzuk geratu zaizkigu, gauzak hasi gara ikusten igual aurretik eta ez erasoa eman denean, batzutan alda, bestetan ezin da. Orokorrean ere bai, gizon
gizon irudia, ozta, fiz hetero txuria ez garen begirale hori. Pizten zaizkigu zalantzak. Gu fijatzen gara gauza txikietan. Normalean, zergaitik beste goera batzuk bizi izan ditugulako. Eta zu horretan fijatu ezarenean ere zure bizitza osoan, nola ikusiko duzu orain gazteengan ere, ezta? Ez duzu ikusten. Ez duzu ikusten, zuk igual ikusten duzu gorputz bat, neska bat nola ateratzen den dutzatik, eta ari zara ikusten ez dakizula zergaitik, baina deseroso dagoela. Eta beste bat igual, deseroso ez dena egon bere bizitzan dutzatik ateratzen, igual ez aio bururatuko esparru hori intimidatzaia izan daitekenik, ezta? Ez badu ikusten zerbait espezifikoa, igual ez dio begira joko. Egia da, begirale ikastaroetan hasi garela hitz egiten, ezberdintasunetaz, baina hasi gara hitz egiten espazioaren banaketaz, no? Futbol zelai bat baldin badago marraztuta lurrean, ziurazki mutilek hartuko dute espazioa. Baloiak ateratzen baditugu, ziurazki mutilek hartuko dute espazioa. Baina kasi horraino iristen gara. Eta hori hitz egin eta jakinda ere, baloiak daude udalekuen 89%. Baloi borobilak. Zer rugbi baloi bat ateratzen dugun momentuan gertatuko da, baina gutxiago. Gertatuko da ere, baina gutxiago. Baina hori jakinda ere, baloiak daude kasi udaleku guztietan, eta nik sentitzen dut, aurten adibidez, Eurokopak uztailean kointze ditu du. Zer gertatu da, gazte asko udalekuetan egon direla. Eurokopa bitartean. Eta hori izan da, la jungla. Ez da baiatu behar duzu egunero, zuk futbola kentzan duzunean, ez dute esan nahi debekatu zen. Bora guztian galdetzen digute, zergaitik debekatzen diguzue futbola? Ez da debekatu, nik ez dizut baloirik eman, punto. Ni ez nago ezer debekatzen. Ez dizut baloi bat jarri mahai gainean, jarri izkizut badminton palak, sokasaltoa, beste material pilo bat, eta ez duzu baloi bat, punto. Baina nahi dute baloi bat, eta horrenatzean zer dago, ez da nahi dugu baloi bat. Da nahi dugu futbola, zeteratzen bai oso zazkibaloiko baloi bat, kejatu egiten dira. Baloi bat ekarri dizuet, no? Ez digu balio. Nahi dugu futbola. Eta horrek sortu ditu eztabaida pilo bat, eta nik hori ulertzen dut, eta uste dut beharrezkoak direla ere bai eztabaidak, zuk argudiatzen duzun bitartean, azkenean nire esperientzia da onartu egiten dutela, eta astebete ematen dutela futbolik gabe, eta begiraleantzat gatazkatzua bada ere, haien artean beste harreman eta beste rol batzuk sortzen direla astean zehar, eta horrek merezi duela, nik azaldu behar izatea berdina 30 aldiz. Bueno, ez du basola, nire lana da, hau azaltzea 30 aldiz, ez daukat arazorik. Zer gertatzen da, ohartu naizela, urtero, baina urten bereziki Eurokoparen kontuarekin, batzuon gainean geratzen dela ardura zorrotzak izateko horrekin edo ez. Beste batzuk esaten dute. Jazta, no? Baloi ateratzen diegu eta jazta, eskatu dutela baldiz gaur, Eurokopa nahi dute. No? Gure lana da ere bai sortzaile izatea, ez da? Niri ere galdetzen didate 10 aldiz egunean nola geratu zen atzoko Eurokopako partidua. Eta haien ez hitzaia naiz, ezin diet oiukatuta esan, 10. aldia da, utziko jazukakean? Igual ez, baina igual sortzaia baldin ba naiz, igual hori eraman dezaket beste leku batzuetara, no? Eta beste elkarrezketa motza batzuk euki, serio jarri nahi badut, edo beste txiste mota batzuk atera hortik baziloiago jarri nahi badut, ezta, zirikatzaiago jarri nahi badut, edo beste tresna batzuk abiatu gai aldatzeko, eta nik uste dut, horretan garatu behar dugula gure sormen ere, bai, ez duela balio bakarrik. Esatea, ez gara baten originalak, urtero jolas berdinak. Gazteak berdinak dira urtero, jolas berdinak. Jolasak funtzionatzen badu, hori ere asko gertatzen da, Urtero jolas berdinak, baina zergatik erabiltzen dut nik jolas hau. Emakumei espazio pilo bat ematen dielako, orduan jarraituko dut erabiltzen besta 15 urtez. Txanda guztietan, jolas berdinak. Zearen naiz ikusten, haiek rol batean ez dituganak ikusi azte osoan, rol horretan. Eta gero, zeren inguruan antolatzen ditugun ere bai gure ekintzak asko egiten du. Nik artezenikoen udaleku batean parte hartu izan dut urte batzuetan, eta asko nabaritzen da giro ezberdintasuna. Zergaitik, ekintza guztiak goizetik gaueraino, gauelak barne, daudelako pentsatuta beste begirada batetik. Eta jartzen ditu gazte guztiak ohikoan aurkitzen ez diren rol batean.
Ze, karo, rolaia ez da nork egiten duen korrika gehiago, nork ez dakit zer, nork ez dakit no. De repente rola da, nork dakien bideoklip baten estenak ondo antolatzen, ez dira hor aurkitu inoiz, hortanto denok gaude antzera. De repente rola da, hemen utzi izkizu egun lau mozorro ziztrin hauekin nork sortu aldituen antzerki oso baterako jantziteriariko berenak, ez dakit, rolak dira berriak. Nork pentsatu aldituen pertsonaia edo rol ezberdinak berriak, nork lortzen duen makillaje tailer, makillajea, eta mutilek da, ezki makillaje antzerkirako izan daitezke gauza asko, orduan derrepente gaude denok zauriak egiten. Edo gure begiak marrazten eta Espainiak, baina helburu zehatz batekin da orduan denok sartzen gara, eta orduan aurkitzen gara, orain arte aurkituz garen rol batean, eta taldean sortzen diren rolak, aste osorako, ez ekintzetan, denbora librean ere, oso ezberdinak dira. Eta nik pentsatzen dut, hau gaur egun zergatik ez dugu ikasi oraindik, zergatik jarraitzen dute izaten jolas gehienek korrika egitekoak. Eta liberean beharrezkoak dira, esfogatu behar dugu, mugitu behar gara. Baina zergatik denbora librean beti kirolerako materialak, eta ez mozorroak, adibidez. Zergatik, ez dakit, ulertzen dut gero ere, ez dela erreza udalekuaren tamainak eragiten duela, baliabide kopurak eragiten duela, enpresaren prestutasunak eragiten duela. Baina asko nik, adibidez udaleku horretan asko nabaritzen duen aldea, eta lehen esan bezala, berriro bueltatzen gara, intuiziora, subjektibitatera, bakoitzak bidetik hartu dituen tresnetara, eta hori ez da ere abia puntu hon, baina bada realitate bat. Eta guk adibidez artezeniko udaleku horretan bideoklipak grabatzen genuen urteko. Eta nire kide batek behin esan zen, joan nire zure taldean bete ateratzen dira gai super sakonak. Nik esan nion, ja. Beste talde batzuetan bideoklipa hasten da, no? Nola abiatzen dugu ekintza, ze garrantzi ematen diogu. Niri bideoklipak berdin di. Gero baldin badago grabatuta superkorrika ni nago esparru zitzaile batean. Niretzat garrantzitsua eta beti nik nire taldean hasten duen prozesua esan ez. Zer arduratzen zaituzte zuen bizitza. Nik ere bai dantza tailerrak egiten ditut gazteekin, bitartekaritzaren ikuspegitik. Eta nire lehenengo saioa beti da, zertaz hitz egin nahi duzue, zuek. Zer arduratzen zaituzte zuen eskolan, zuen institutuan, zuen herrian, eta ematen dizkiezu, horrelako papertxo txuri batzuk bakoitzari, lehenengo 5 minutuak denak dira, nik ez dakit zer jarri. Amaitzen dut horrelakotako batekin. Eta hortik hasi zaitezke lanean. Nik ez ditut 16 urte ja, eta oso urrun ditut 16 urteak. Orduan nik ez dakit zer arduratzen dizuen 16 urterekin, orduan ni ezin naiz etorri gai bat jartzera. Eta baldin banator bideoklipa esatera, ze abesti nahi dugu dantzatu? Abesti bat dantzatuko dugu eta ja. Baina nire taldeetan atera dira, erasoak urtero, arrazistak, homofoboak, matxistak urtero, atera dira trans pertsonen suizidio tasarekin zutela kriston ardura, eta nahi zuten horretaz hitz egin. Eta talde erdiak ez ekien, ez da zer esan nahi zitutzen hitzoiek, eta beste erdi ez ogan superjantzita horretan. Eta derrepente sortu da elkarrizketa bat, 14 gazteren artean, horren inguruan. Eta bai, galdu dugu, eszena bat grabatzeko genuen ordu betea elkarrizketa honekin. Ezke hau da esparru ezitzaile bat, honetara gatoz. Gazteek daukaten ardura bat, trans pertsonen suizidiotazaz, eta hitz egingo dutela egin artean, ni ez natorra berak ustera, ni ez naiz irakasle bat, nio naiteke lekuetara. Eta eman ez dakitzen bat datu, zenik ziurazki, nire esperientzaren gatik, ditut beste baliabide batzuk 14 urtekoek ez dituztenak. Nire naiteke datu horiek ematera. Nire ez da esparru ezitzaile bat, edo ezitzaile bezala dugun lanan ikuste dutela espazioa sortzea, eta beharrezko espazioa giroa baliabideak ematea, haiek elkarrizketa horiek eukitzeko. Ze badago gazte trans bat taldean, edo errealitate transa, asko jarraitzen duen pertsona bat taldean, datu hauek dituenak, eta kideekin hau partekatzeko gogoa duen. Nik ezitzaile bezala, ez badut hori ikusten, ez badiot horri espazioa ematen, niretzat hori kriston porrota da ezitzaile bezala. Niretzat hori da nire lan ezitzaile bezala. Zuek hau ekartzen duzuela etzetik, eta honetarako gogoa duzuela, nire lana da hori ikuste eta horretarako espazioa sortzea. Eta bideoklipa, grabatuko dugu, bideoklipa edo dena helako. Grabatuko dugu. Baina nire lana da zuei espazio hori ematea.
dakit zertarrena, baina... Espazion beharrezko dasuna, eta batez ere edozein esparrutan ere bai gazteekin, edo norekin gaudenean, harremanetan, edo lanean, beraien identitatean, eta batez ere adintarte horietan identitate asko daudela garatzen, aldatzen, orduan guzti horretan ere antzunkizuna eta ardura ezin dela izan ezitzaile batena, begiraleak ikusten bai, baina esku hartzen edo nola lagundu, nola aldundu ere jakin behar duela eta horretarako ere bai lanabesak akaso ez duela behar beste edo hainbeste edo ez direla eztabaidatu izan zitzaile masaren artean gaur arte baldin eta gaur eztabaida mahai gainean jarriko badugu. Bai, eta hori ere kontuan hartu behar dugu. Ez dugu tresnarik. Zure garaian ere ez daude beste ezakite bat urteko. Pilo bat dela una atzetik. Eta kontuan hartu behar dugu ere hori, tresnarik ere ez dugu, eta ere ezin dugu, nik orain esan dut, no? Niri bideoklip horrekin oiekin ondo atera zait, eta beste batzuetan oso gaizki atera zait. Eta porrota hori asumitu behar dugu ere bai esatea. Ezkenik ez zitzaile bezala, ez badut lortzen dago identifikatza, eta honetarako espazioa sortza, niretzat porrota egin dute zitzaile bezala. Bai, hori uste dut, baina ere uste dut porrota hori asumitu behar dugula, egingo dugulako batzutan, ez daukagu tresnarik. Eta adibidez hori, esan bezala, egindako bizipen eta esperientzia belketa guztienetatik pertsona bakarrak esan dit sentitu duela tresna nahikoa zutela bizitako egoera kudeatzeko. Pertsona bakar batek. Ordan, ez daukagu tresnarik eta ere ezin dugu jokatu ezitzaile perfektuaren papera eta ez amai bai niko dakit zer egin behar dugun. Ez intuizioz jokatzen dugu denok, zure izaera, lantaldea eta gazte taldea eta barren arabera hobeto aterako zaizu deltzarra, eta batzutan oso ondo eta batzutan oso gaizki, eta batzutan jarraitzen dugu, 8 urte beranduago, horretan egin genuen hartu genuen edo sortu genuen eskuartze hori kuestionatzen, ez dakigulako ondo dagoen edo ez. Argi dagoena da, denok sentitzen dugula beharra. Protokolo batzuk sortzeko, ez oiei eusteko nik uste, ze hezkuntzan nik uste dut ez bakarrik aizialdian, beste esparru dugu edozein esparru zitzaietan, hezkuntza informalean, gizarte zitzaien esparruetan, nik uste dut hezkuntzan egoera bakoitza eta hezkuntzan lan egiten duen pertsona horok nik uste dut ikusten dugula, egoera bakoitza ezberdina da. Orduan protokoloak ondo daude jarraibide batzuk izateko, baina egoera bakoitza ezberdina izango da. Ezin duzu eduki jarraibide batzuk hori egiteko zehazki. Baina bai euki alduguna aurretik da, elkarrizketa batzuk euki alditugu mahai gainean, lantalde bat euki dezakegu mahai gainean, zer gertatzen da udaleku batean, eraso bat ematen denean. Nork kudeatu behar du, nork sortu behar du horren inguruko informea. Noiz, edo zeren arabera, deituko ditugu gurasoak, aldundia, enpresa, dena delakoa. Nik kudeatu behar dut ezitzaile bezala, igual, ni nagoela superimplikatuta eta nago negarrez, eta ez nago naintza bertan erabakiak hartzeko moduan, eta hartzen ditudanak bihar kuestionatuko ditut, noren gaineratzen da ardura hori, badut denbora hori gestionatzeko, edo derrepente joan bar dut 40 gazterekin dutxara kudeatzera dutxaz beren espazioan ez direla emango bestera zo batzuk. Orduan, ez dakit, igual egon behar dira udalekoaren aurretik ja zehaztu eta begirale batzuk soberan, entre comillas, egon daitezkenak horrelako egoera baten aurrean denbora dedikatu aldiotenak hoiei. Eta igual egon daiteke protokolo bat zehaztu eta non, hezitzailearekin bilduko gara, honekin bilduko gara, bestearekin bilduko gara, jasotzeko informazioa, baina erabakia guk hartuko dugu. Haiek lan karga hori ezartzeko momenturik txarranean edo ez. Hau guztia gazteen artean denean, baina begiraleok ere, edo zuzendariek, edo sukaldariek, edo garbitzaiek jasaten dituztenean erasoak, ze ematen dira ere bai. Ematen dira. Orduan, zer gertatzen da gainera ni baldin banaiz ezitzailea eta nik jasaten badut erasoa? Izan gazte baten partetik edo izan lankide baten partetik, eta gertatzen da, bizi izan ditugu horrelakoak. Zer gertatzen da? Nik gestionatu behar dut hori, nik erabaki behar dut gazte hori etxera doan edo ez? Orduan, egia da oso zaila dela protokolo batzuk zehaztea, zeintzuk, oso zaila da bidea markatuko digun, bidea zehazki markatuko digun zerbait sortzea. Egoera bakoitza izango da oso ezberdina eta ezinezkoa da kasuistika posible guztiak jasotzea, idatzi batean. Baina bada posiblea beste garrantzia bat ematea honi eta beste bide batzuk hartzea. Gero aurkitzen garelako, derrepente gauak 12etan bilera batean, gainera udaleku itxiak bat, jogu zein intentsuak diren. Lo egiten dugu, 5 ordu kasurik onenean, zaude, atope, gainera zure lana energia jartzea da, orduan zaude, atope,
korrika eta gora eta bera eta hor eta bestea eta lantaldea eta egun osoan zehar eta gero gauean bilera bat. Eta gauak 12:00 hasi behar zara erabakitzen zenolako larritasuna eduki duen eraso honek eta zenolako neurria eduki behar duen. Hori nik erabaki behar dut. Egon behar daira kanpoko begiradak ere bai. Nork, nola... Aliantzak hor bere bizikoak izango direla eta etorkizuneko hezitzaile guzti horiek besteek jaso ez duzuen edo ez dugun prestakuntza begirada lanabez batzuk izango duztela zeren protokoloak ez dizu zer konponduko, baina ze aukera egon daitezken egoera ezberdinei erantzuteko jakiteak eta hori barneratu izateak eta hori egituretara eramateak, udalekua bezalako eremu bat antolatua da, egituratua da eta hierarkizatua da. Segunga koordinatzaile bat, egongo da atzean antolatu den entitate bat, berrentzaitezean diputazioa, edo auzolanean euskal udalekuak elkarte bat, edo zein den, baina egongo dira geruzak, eta naiz eta ez duen zertan botere sareak egongo dira, gero bakoitzak bere erara erabili beharko du botera, edo ez erabili, baina egoera horiek egongo direnain jakitun, hezitzaile berriek behar dute, eta belaunaldi berri ere bai zor diete ez dadin egoera hori errepikatu, esan nahi dute. Bai, eta nire ustez, baditugu ja esperientzia gehiagi motxilan honi ez eusteko moduan. Ja ezin diogu ez eutzi honi. Orain arte begirala izan garen guztiok bizi izan ditugu horrelako egoerak. Nik ditut esperientzia pilo bat kontatzeko eta nire lankide beste pilo bat. Eta nik uste dut tokatzen zaigula esete, bale. Protokolo espezifikorik ezin dugu atera dela manga, baina bai jarri ditugu mai gainean guk bizitako egoera guztiak behintzat errealak direnak. Eta esan, bale, honen aurrean, orain, udalekutik kanpo, hemen egon da, zer egingo genuke? Eta zer egingo zenuke zu, dituzula 18 urte eta zaude orain ateratzen ikastaroa, zer egingo zenuke zu, daramatzazula 5 urte lanean, zer egingo nuke nik, daramatza dela 10, zer egingo luke, pertsona ezbildar batek, pertsona lodi batek, gizon batek, emakume batek, guazen denok ezartzen amai gainean eta hitz egitera. Eta aterako ditugu 15 irtenbide ezberdin eta eztabaidatuko dugu hoien inguruan eta esango dut, bai, beitu, eske hori ez da bururatu, ez da? Claro. Beste gunean entzun nuen esaldi bat, superrana, beste gai baten arira, pertsona nagusi bat laguntzaren arira, no? Gizon batek izan zuen, eske niretzako nik lagundu dut ja lagundu nuen guztia, eta derrepente ikusi dut beste pertsona hau altxatzen bera laguntzera, eta esan dut, eta niri harritu ninduenak esan diorretetik, ez den izan altxatu laguntzera, ze batzutan ere, hor zartzen dira beste kontu pilo bat, eta dismo ez dakitzer, igual ez zuen behar altxatzea, eta guk jotzen dugu erretara, igual bai, ez dakigu zein den irtenbide ona. Bai harritu zidana zen esatea, pertsona nagusi bat galduta ikusi duzula, eta ez zaizula bururatu aukera posible bezala, altxatzea, ezta? Eta horre esan nuen, eske gauza ezberdinak bururatzen zaizkigu bakoitzari. Zen niretzat da lehenengoa gauza bururatzen zaidan, eta igual ez dago ondo batzuta, baina da lehenengo gauza. Eta beste bati ez zaio ez da bururatu. Ordan esan nuen, gauza ezberdinak bururatzen zaizkigu bakoitzari, ordan behar duguna, inork ez dugu mango baritan magiko bat, behar duguna da, hori, eseri eta hitzegin. Baina hitzegin urtean zehar, urtarriletik ekainera. Ekainean udalekuetara goazenean, izan herrian bertan, izan ez dakit non Euskal Herrian, edo izan Euskal Herritik kanpo. Udalekuetara goazenean, tresna gutxi batzuk gehiago ukitzeko, eta hori urtero egiten badugu, elkartzen bagara, eta maigainean jartzen baditugu kasu errealak, joango gara apurka tresnak sortzen, gure artean, ez dago besterik, baina tresnak sortzen. Eta esan dako, aurre sortuta badaude ere bai, kodigo batzuk eta marko batzuk, noski lekua eman da gero hemen ere kontu zibili behar gara botere harremanekin. Kontu zibili behar gara erabakia instituziotik hartzen bada, edo enpresatik hartzen bada, eta erasoa bizi izan duena, edo ikusi izan duena, begiralea bada, eta begiralearen hitzak ez badauka lekurik inon marko horretan, bardoan ez goa, senyora. Eta hori askotan gertatzen da, hor ere ez berdintasunik, 12 urte ez dut daramatza dela izialdian lanean, urtean zehar zeinudan. Eta enpresa askotatik pasatu naiz. Ez dakit, aurrek urtean kalkuloa egin nuen, eta ez dakit 8 enpresa ezberdin izan diren ja, ekintza ezberdinetan. Batzuekin urteetan zehar, beste batzuekin udan, eta Eta nik enpresaren arabera ere alde handia nabaritzen dut. Enpresa batzuetan konfiantza osoa daukate, zitzaileak esaten duen horretan, edo zuzendari batzuk ere konfiantza osoa daukate begirale lantaldean, eta beste zuzendari batzuk askoz jerarkikoagoak dira, enpresa batzutan. Niri proposatu zidaten zuzendari izaten, enpresa batean, non enpresak hartu nahi zituen erabakiak, eta nik esan duen ez.
Ez, ze ni ari banaiz ikusten. Eraso transfoboak nire udalekuan. Eta ezin badugu guk, nik eta ezitzaile taldeak, ezin badugu guk hemen gaudela bizitzen, esku hartu, enpresak erabakiko duelako Bilbotik zain den esku hartzea, orduan ni ez nago prest nire izena eta sinadura eta titulua hor jartzeko. Azkenean, horre ere gertatzen zaigu beste gauza bat, ez daukagu bat ere argi zain den gure erantzukizun legala, ez da gure ardura, begirale eta zuzendari bezala. Eta rumore asko daude hortik, titulua galdu dezakedala, ezin dezakedala galdu, enpresa batzuk pentsatzen dute zuzendariak ez daukala inolako erantzukizunik eta enpresaren erantzukizuna dela, orduan ez nik erabakiko dut zen erantzukizuna nirea da, ez jakintasuna handia dago horre ere bai. Orduan, protokoloek justo balio dute horretarako eta behar ditugu horretarako. Argi eukitzeko gertatu baino lehen, ez gero zurrunbilo esan zaudenean, baizik eta horren aurretik zehazteko nork eta nondik eta zergaitik hartu behar diren erabaki finala. Eta saiatzeko lantalde hori hasiera batetik izatea botere harremanik gabekoa, horizontalena, alik eta horizontalena. Botere harremanak beti egongo dira. Baina hartuko baldin bagenu, udalekuen aurretik egun oso bat, lantaldean elkar ezagutzeko, botere harremanen inguruko hausnarketa bat egiteko, eta ez dakit zertarako gehiago, ziurazki ja, lanean daudenean, 24 orduz leher eginda, nekatu eta superintentxo, eukiko genituzke, eukiko genuke begira da pixka sentsibilizatuago gauza hauek detektatzeko. Bestela gero ja hor barruan zaudenean, hartzen dituzu erabakiak, eta 2 egun pasata izaten duzu. Eskerazoa nik bizi izan nuen, baina ari naiz hartzen arain erabaki hori ezela nirea izan. Honek hartu zuela, baina konbentzitu ninduen, ze, klaro, etorri zen, zuzendari salbatzaile bezala, lasai, kenduko dizut pisua, kenduko dizut ardura, hau egingo dugu, eta nik esan nuen bale eskerrik asko, eta lehenago pentsatzen ni ez nagoela horrekin ados. Baina momentu horretan, inagezagoen pentsatzen botere harremanetan. Urgentzia beste bat delako, ezta? Eta badago esaldi bat nik asko erabiltzen duana, psikologo batek esan zidan duela urte pilo bat, lo urgente versus lo importante, eta nik uste dut hau beti jarri behar dela balantza batean, ezta? Eta beti urgentzia handien duena, premia handien duena, ez da beti garrantzitsuena. Baina da momentuan erantzun bat behar duen hori. Orduan, unean bertan ezin dugu beste zer egin, urgentea den horri erantzun behar diogu. Baina unea pasata, kapazak izan behar gara esateko, bale, baina garrantzitsua ezen hori, garrantzitsuena beste guztia hau zen. Atzean dauden botere harreman horiek, ni momentu horretan horrela sentitu nintzela eta ez dakitzer, eta hori guztia landu behar da urtean zehar. Udalekuetan ez harrapatzeko, harrapatzen gaituen bezala beti, ezta? Eta lankideon artean ere, askotan ez dakigu lan hone donora lantzen diren gauzak eta ez dakigu ere gure lankideak. Eta esaten dugu, bueno, eski ja zuzendariari da hau lantzen, ez naiz bizartuko, ezta? Ba igual bai. Ba igual batzutan sartu behar gara, eta igual batzutan ez dakit. Baina, igual argiak okiko bagenu zain den bakoitzaren lekua, nik argi baldin badut ja protokolo bat dagoela eta jende bat dagoela hori lantzen landu behar den moduan, igual ni sartu naiteke lankide bezala, babesa ematera. Eta igual ez badakit protokolo bat dagoela, ba igual sartuko naiz ere, baina esatera, baina zer gertatu da, elkarrekin borrakatu behar dugu, eta ez da berdina. Orduan jakin behar dugu, ze struktura ditugun, ze baliabide ditugun, eta hitz egin behar duguna hori da. Esertzera, hitz egitea. Baina oso komplikatua eta gogorra da, oso komplikatua. Eta gero aldatzen direla, suspoentza, udalekua edo X ekintza berentaiz esparrutan, aldatzen den momentuan espazioa, taldea edo pertsonak, aldatzen dela guztia. Ez que nik uste dut hor klabea atera dela, alde batetik izango litzatekela superinteresgarri, urtean zehar, eta jartzea ja lanketa honetan, nahi dugulako eta gure kabuz egitea, baina gero nik uste dut udaleku bakoitzak antolakuntzaren baitan albidetu beharko lukela lan denbora bat edo karo da betikoa zenbat diru dagoen, baina biltzen bagara bakarri programazio bat diseinatzeko, eta egunen ordu erdi jakiteko zeume ez den etorri, eta norbaitek zauri bat egin duela, hor falta, niretzat da supergarrantzua, porque izarrek esaten duela ere, gero, lanketa egin ostean ere, depende lan taldean olakoa den, eta nortzuk biltzen garen, eske dinamikak aldatzen dira, eta behar dugu elkar ezagutu, gero,
naiz eta komplikatu izan, Bai. konfiantza bat izateko. Eta arreta fokoak kolektizatu beharko liratezke ere, bai, zeri erreparatu, nola erreparatu, erreparazio hori nola egin, nork egin, ari asko dira. Eta hausnarketa propio eta talde hausnarketa ere, bai, ez dakit zenbat udalekutan dedikatzen zaion denbora bileretan adibidez gauza hauen inguruan hitz egitera. Baina hemen bueltatzen gara berdinera, ez da, garrantzitsuena edo urgenteena. Ze igual prestakuntza goiz bakarra baldin badugu, ez dagoelako dirurik, ez dagoelako denborarik, bla, igual dedikatu behar dugu honetara, eta ez programazioa egitera, eta programazioa egiteko zuzendaria kartu hartu berelan orduak, edo ez dakit, Baina uste dut ez dugula ez da mahai gainean jartzen zalantza hau, ezta? Eta berdina bileretan, agian agian egunero dedikatu behar zaizkio gauero 20 minutu. Hau udaleko itzietan, porque irekietan da... Irekietan ez dago inolako prestakuntzarik. Udaleko itzietan egon zenean, porque nos apetecía, geratzen ginen gero goizeko guztak arte, bitu nago gaur triste, igual atera aldozu, pres basaude. Baina irekietan ja, hor, ezinezkoa da, naguden baliabideekin eta denborarekin. Bai. Baina ezkenean, daukagun denbora hau da, baina beste gauza askotaz hitz egiteko tartea ateratzen du. Eta beste gauza askotaz kejatzeko, eta hitz egiteko, eta enpresak ez dakit zer egin digu, eta ez gaude ados honekin, eta behar da ere bai, beharrezkoa da. Beharrezkoa da. Baina, horra no, nik uste dut azkenean denbora nola baita egon daitekela, baina ez diogula eman igual orain arte beharrezkoa garrantzi. Eta zergaitik ere, gizartean gertatzen den arrazoi berdinarengatik, ez da. Denok ez dugulako hau sufritzen, eta boterea dutenek ez dute hau sufritzen. Ni duela 10 urte kexatu nintzen behin, udaleku ireki batean, nire lankide gizonen jarrera izan zelako, aldea izan zen udaleku horretan emakume eta gizonen artean, baina barbaridade bat. Eta 8 hilabete beranduago, enpresako zuzendariak edo, sartu nahi izan zuen espazio horretan urte osorako langile bezala, gazteleku batzen. Langile horietako bat, lankide bezala, eta nik esan duen. Osea, jarri dut nire gorputza, nire beldurra, nire dena. Kalane? No? Kejatu naiz, horrek ematen duen beldur guztiarekin, hor zartzen dira beste intseguridade batzuk ere, bai? Aizialdean, normalean diru hori behar dugu. Diru hori behar dugu. Ez dago hainbeste lanik. Hordan esate duzu, ezke kejatzen naiz, rollo txarra sortzen bada lankideen artean, ez nautu berriro dituko, eta lanika berriratuko naiz. Beldur horri ere, aurre egin behar zaio. Bai, prekaritateek asko eragiten du. Enpresara banoa, edo aldundira banoa, joan gorago, aldundira banoa, eraso protokoloa aktibatzea eskatzera, deituko nago enpresa honek datorren urtean. No porque molestas. Claro. No porque molestas. Eta zergaitik molestas? Zergaitik molestatzen dugu, betikoak garelako kejatzen garena. Gizon horiek ez daukaten esertaz kejatu daleku horretan. Gizon begirale horiek egon ziren libin, jolastu zuten eta ja 30 egunez. Orduan, ez daukaten esertaz kejatu, nortzuk kejatzen gara betikoak. Eta orduan, nahi ez da engarrantzitsua, gu kejatzen garelako karrik. Eta orduan bagaia, ez da engarrantzitsua. Baina, apurka, eta nik bai uste dutela denoi arduratzen egon zerbait, kontua da hori, hausnarketa propioa ere egiteko bideak behar ditugula, behar dugula ere, lehen esan duzunean, hortik geratu zai gero aipatu gabe, baina esan duzunean ez da, ahotsa altxatzen duenean, emakume begirale batek, eta gazteak derrepente, ezki honeko jukatzen gaitu, eta zuk esan duzu, haieko hartzen dira, altxatu behar izan duzula zure ahotsa zagolako jaleku berean, ez, baina kontua da ere, nidorteekin hartu naizela ere, feminismoa ere aldatzen joan da, eta horrekin gure begira ez da, baina lehen, duela asko, baina ni gaztean nintzenean, eta feminismoa zitz egiten hasi ginenean, feminismoa bazirudien bazela, gizonek egiten duten berdinari egin alizatea, ez da? Eta berako jokatu albadu nik ere jokatzea. Eta gure leku aldarrikatzeko modua zen, gure maskulinitatea ere modu horretan ateratzea. Eta emakumeon maskulinitatea haienaren parean jartza eta esan, yo grito más. Eta gero zorionez, eman dugu galantazo bat eta esan dugu, itxoin, ari garela ikusten eta gu ez ginen ari honetaz hitz egiten. Guk nahi duguna feminismoarekin da, mundu aldatu, lertu gauzak egiten direla beste mundu batean. Zaintzatik egin daitezkela, ez dakit zer egin daitezkela, tori ez da izaten ari hain erraza. Zergaitik, haiek ez daudelako prest honetara etortzeko.
ezta? Eta orduan oso zaila da aurkitzen zara hor. Baina hori da lana, eta nik bai uste dut. Hala ere bai uste dut, esparru ezitzaietan prestutasun bat dagoela gauza hauetaz hitz egiteko, gizonen partetik ere bai. Baina lana da, eta tokatzen da orain ere bai, esatea, bale, ze eredu naiz ni, baina ze hausnarketa egiten ditut nik ere, nire lankideekiko dituan harremanen inguruan, nire, udalekuan dauden ume edo gazte horien inguruan, nola tratatzen ditudan, Eskibaloik kontan atzaile bat. Unea da, urgentea, ezartzeko esaten. Ze jarrera ditut nik 14 urteko gazteekiko. Igual ez eri zara mugimendu feministarekin zure herrikoa. Eta esan, oie, behitu. Ez dakit ez da nondik entxi gai hau, baina hartu naiz, ez dakigula ezer. Eta igual gomendatuko dizu bete horren inguruko tailerrak ematen dituen ez dakit zen enpresa zuek kontratatu alizateko Saskibaloi talde bezala, ez dakit. Baina urgentea da, bakoitza bere jarrerak berrikusten hastea ere bai, gauza hauetaz hitz egin ahal izateko. Ez du balio ere esertzea eta beti bezala, ez da? Denok esertzen gara mahai gainean, baina betikoek hitz egiten dugu, gure bizipenak baditugulako. Nerabeekin justo maskulinitatea lantzeko tresna ezberdinen bila, badaude hortik ikastaroak eta bar. Baina berdinera goaz, ez da? Ikastaro horietara. Pertsona disidenteak joango badira, zapalduta egon direnak txikitan, gizon izan da maskulinitate hegemonikoa ez zutelako aurkezten. Zapalduta egon direnak haien identitatea erakutsi izan dutelako txikitan edo ezin dutelako gaur egun. Zapalduak izan direnak, simplemente gizon txuri eta, ez zirelako, ezkila txikitan ez dut ezango ez da cis, hetero sartzen duen guzti hau, uste dut, badagoela din bat, maskulinitatearen erakusketa exageratu bat aurkezten dutena, ulertzen dutelako hori dela mundu honetan, eta ulertzen dute ondo gainera, klar, ez daude oker. Hori dela mundu honetan bizirauteko eta zapaldu ez izateko modua. Orduan, alde batetik, nik lan egiten dudanean 11-12 urteko gazteekin, akatu nahi ditut, mutil bezala sozializatzen direnak adin horretan, akatu nahi ditut. Ezin dut, ze daukate behar bat, ultra exageratzeko maskulinitate erakusketa hori, baina aldi berean esaten duzu, eski hau da. Sistema bilatu duena eta... Pisado zer pisado. Hori ari dira irakurtzen gizartean, eta ondo irakurri dute. Hori ikasi dute haien bizitzako 11 urte hauetan. Pertsona horrek daukala boterea gizarte honetan. Eta nik berari leporatu behar diot, 11 urteko gazte bati leporatu behar diot hori ulertu izana. Si eski ondo ulertu duzu, kari. Orduan, bai, hausnarketa asko sakonago bat behar da, eta gizartean behar ditugu aldaketa. Azkenean umeek eta gazteek reproduzitzen dute gizartean ikusten dute. Baina bitartean, zer gertatzen da bitartean bi gazteren artean eraso bat ematen denean? Zer gertatzen da... Plus. Bitartean hori guztiari aurre behar diogu. Eta gaur ez dugu denbora askorik izan, hori ez da, eraso espezifikoen aurrean zer egin hitz egiteko, baina asmoa hori da, hurrengo hilabeteetan topaketa ezberdinak egin alizatea Euskal Herriko begirale ezberdinekin jartzeko mahai gainean kasu errealak eta esateko denoko zer egin dezakegunen aurrean. Eraso mota asko daude, asko. Espazioa hartzetik denbora libreko zelai horretan, espazio fisikoa hartzetik, protagonismo guztia hartzera, dutxetan edo jantzkeraren gatik egunean zehar, edo gorputzaren gatik deseroso sentiaraztera, edo sexu erasoak ere ematen dira. Eta ematen dira badaude adin batean, haien sexualitatea deskurritzen ari direnak, eta badaude eraso zuzenak pertsona baten kontrakoak ere ematen direnak. Eta mailak ez dira berdinak, baina guztietan daukagu tresna eza berdina. Ze erresa da, kasurik larrienean, esatea, hau erresa da, etxera bidaltzen dugu, eta ja. Karo. Beti esaten duguna, ez da? Erasotzaile bat kanporatzen dugunean taberna batetik, edo txosnetatik, aspalditik dago askotan ez da bai dago, ez da? Bale, super, lortu dugu txosnak, kakotx askoren artean espazio segura izatea. Tipo hori piratu da hortek eta alboko taberna nahian da. Ez dut esaten neuritxarra denik, baina ona desde luego ere ez da, beraz bilatzen jarraitu behar dugu.
Orduan, lekuetan berdina, ezta? Bai, kasurik larrienean, erresa da, kakotxoen artean esatea, baitu. Etxera zoaz, nik erasotuaren lasaitasuna eta espazio segurua bermatu behar dudalako. Baina ez dakit hori konponbidea den, edo ez den, edo kasu guztietan izan daitekeen. Eta horretarako ez dago besterik, ezeri behar gara eta Eta oraindik asko ikusi aldaketa txiki edo aldaketa txikia. Baitu, nia Porque ya badoa. Argitzeko ala ibiltzeko. Jo, ez dakit, no? Bueno, es que 10 urtekin, 10 urtekin, mutilek 10 urtekin, 12, bueno, niretzat, oraindik, bueno, oso txikiak direla, no? Orduan, bueno, entenditzeko edo horrelako gauzak, pues igual saia da, no? Haientzat. Baina, bueno, eske ni uste dut ja, eske ja, daramago, bueno, denbora, ez da denbora asko, baina denbora hauekin, eta igual ja, jo que es un poco de luz. Entzun bai, oraindik ez? Entzun bai, barneratu noraino, hau da. Eraso, askotan lehen horre atera da ez, taldenen babesa, baina, claro, taldenen babesa alda izan laguntzeko eta babesteko edo are gehiago erasotzeko. Bai, askotan gainera alako pues unga anpilatzen denean jarrera izan daiteke erasoan zuzenean parte hartzea edo erasoaren konplize izatea eta babestea edo isiltzea, esan dut hor sartzen dira ere beste aldagai batzuk oso interesgarriak eta bai ala bai heldu beharrekoak zeren gertatzen dire eta gainera modu antolatuetan eta horrek ere gerora zelako segira duen, pues erasorain diotan pertsonarengan edo hurrengo etapetan ere, bai, ze gaztaroan denboran aurrera joango dira eta are indartsuago bihurtu daiteke erasotzeko joera. Nik alde handia nabaritu dut, erasoak jasaten dituztenen partetik, asko arinago eta errezago identifikatzen dituzte erasoak, guk haien adinean egiten genuen baino. 13 urteko neskek, luma duten mutilek, osea, seinalatuak eskolan edo seinalazengatik, eskolan edo kalean seinalatuak diren horiek, identifikatzen dute askoz arinago, eta askoz irakurketa osasuntsuagoa eta indartsuagoa egiten dute guk egiten genuena. Eta politikoagoa esan. Eta politikoagoa, bai, askoz argiago dute ez dela haien errua, ez dutela hori jasan behar, hau guztia askoz errezago identifikatzen dute guk baino, nik horretan nabartzen dut kristan elea. Uste dut gakoa dagoela horretan maskulinitatearen lanketan. Ze horraz gana iritsi, ideia feministak hasi dira iristen, eta hasi dira iristen gainera, orain arte igual helburu ziren hoiei, ezta? Zer nahi genuen, emakumeok ahaldundu eta emakumeekin batera beste identitate disidente, gizarteko beste identitate disidente guztiak, baina gu ahaldundu eta ez hainbeste bestea seinalatu. Zergaitik? Joera nagusia delako defentsiban jartzea, ateak istea, eta erasoa onartzen ez baduzu, ezin izango dugu inoiz euki elkarrizketa bat honi buelta emateko. Eta nik uste dut horretan asko ikasi behar dugula, baina ez ume eta gazteek, nagusi, Nik elkarrizketak ditut helduen artean, inak ez ditugu onartzen gure erasoak, eta ale gutxiago matxistak, ezta? Izugarria da, nik ez daukat erasorik, ni ziur nago, erasorik, arazorik, parkatu, ziur nago. Kriston jarrera gordofoboak, arrazistak, transfoboak ditudala egunero. Eta mesedez, ojala jendea etortzea eta seinalatzea. Ratu txar bat pasatuko dut. Hombre, noski, baina eski pasatu behar dut. Eski hori ari banaiz egiten, ohartu gabe, jakin behar dut, horri buelta emateko. Baina, orokorrean gizartean, hori seinalatzen diozunean norbaitik, naiz eta modurik onenean helarazi, inolako bronkarik gabe, zer leporatu gabe, baizik eta gai ateraz lasai maia gaina. Kostatzen da pile bat, jartzen gara defentsiban, nola izango naiz ni matxista, nola izango naiz ni rasista, nola izango naiz ni transfoba. Eta orduan ez dugu inoiz ikasiko. Ez badut entzuten zer naizen egiten, beste pertsona bat horrela sentiarazteko, ez norbait horrela sentiarazten ari bada, edo peña jende beltza hau esaten ari bada, berdindunik ez badut ulertzen, tokatzen zaidana entzutea. Eta gauza asko ez ditut ulertuko, eta beste batzuk duela 5 urte ulertzen ez zaituanak orain ulertzen ditut. Baina ez zaitokatzen nire izatea, nire zaitu nintzen hau arrazista denik, porque tal. Eske hori bizi duen jendeak esaten badu, eske hau, honek min ematen duanengatik,
lehenengo zutzi egiteari. Eta gero ja lasai pentsatu, baina egin kasu sinistu eta hori ez dugu egiten, orduan, zaila da jarrera horiek gelditzea. Eta maskulinitatearen inguruan oso gutxi hitz egiten da, eta hitz egiten dugunean ere, hitz egiten dute nork, eskoletara datorren jendea aniztasunez hitz egitera, direla denak, edo emakumeak, edo pertsona gazteen begietan, gente hippie rara, tíos con pendientes, pluma, personas que me dicen que son no binarias, o sea, ¿qué es esto, no? Ez da gizon bat horretaz egitera, ez da ezertzen nahi naita horretaz egitera, ez dira ezertzen kuadrillan oraindik gaur egun horretaz egitera. Orduan ez dira ezertzen 30, 40 urtekoak nola exigitu aldi hori, 12 urtekoi, 16 urtekoi. Jo, ulertzen dut, eski kriston eraso larria eman da batzutan udaleku batean, eta batzutan esaten dut, eski superlarria da. Baina ezke zure neba nagusiako 24 urterekin eraso berdina egin du bere lanean, eta inork ez du bota, inork ez du ezta seinalatu, edo inkluso babestu dute. Orduan, nik kanporatuko zaitutu dalekutik. Eta igual bai, ez nago duten ez, batzutan beharrezkoa da, batez ere hori espazio segurua bermatza aldera, eta ez dakigulako ere noraino gu izan gaitezken aldea. Baina aldi berean pentsatzen dut, gehienako garatzen ditugu gaztetan izandako begiraleak. Orduan, bai markatzen dute pixka udalekuek. Bai markatzen dute uste duguna baino gehiago, eta igual da geratzen zaizun gauzatxo hori. Ezta? Bueno, eta ez daukagulo beste aukerarik erreakzionatzeri baino. Osa, esan dut, nahiz eta zalantzan jarri ean oraino eragiten dugun edo ez, ezin gara geldirik. Osa, ez da aukera bandiri ustez ezer ez egitea. Orduan, norabide hona hartu berko, osa, eseri berko gara esaten dozuna hitz egitera, eta zure galderaren arira, ikustu dut alde batetik dagoela maskulinitatearen kuestionamendu hau dela super zaila, eta beste alde batetik dagoela mugimendu erreakzionario nahiko potentea gazteen artean, porque kakotxen artean dagoenez modan feminismo, da feminismoak egiten duen zarata handia, edo mugimendu maribiboioak eta bar, gazteen entre comillas, natura beti izan da kontra egitea edo behintzat gauza horien, modan dagoenaren aurka. Bueno, eta referente asko daudela orain ere bai TikToken eta eskuinguturekoak, horregatik baina mugimendu reakzionarioak badako bere grina gazteen artean. Orduan, decir, incluso, o sea, eso, está un poco alde hori de ez dut onartu nahi eraso bat egiten dudala, eta beste alde bat dagoela guai, nik ematen ditu da sexologia tailerren eta eskoletan, dagoela guai oiukatzea soy homofobo, tal cual, o sea, da lo guai, o sea, se lleva. Bastante... Bai, eta gero ikusten dutela ere, lehen esan bezala, ez dira 5 urteko umeak. Zalantzak dituzte, galderak dituzte, enteratzen dira bizitzaz, pentsatzen duguna, baina gehiago, zamenetan sentitzen dugu daudela, superenpanatuta mobilarekin engaltzatuta ez dakitzen, enteratzen dira gauza pilo batetaz. Eta dituzte kezka pilo bat, ardura pilo bat, eta ikusten dute mundua. Eta haiek ere ikusten dute, besteok ikusten duguna, ez da? Trumpek irabazi duela, pertsona bat, emakume bat bortzatzeagatik, kondena bat izan arren, da beste ez dakitzen bat kasu, eta hori haiek ere ikusten dute. Eta ikusten dute hurrengo egunean daudela manifa onartuak munduan kartelekin jartzen duena gay sin, ez da? Gay izatea pekatua da, edo women are property, emakumeak... Bai, propietate dira, edo... Hori guztia gazteek ere ikusten dute. Orduan bidea izan behar da beste bat, nabaritzen da aldea, binarantzetan, nabaritzen da, kriston mugimendu... erreakzionario, baina hori hona da ere bai. Horrek esan nahi du gizarte aurrera doala. Ikestan pataleando. Baina nabaritzen da hori, eta nabaritzen da kontrako aldetik ere bai, jonik, geratzen zaizkizun beste komentario horietako bat izan zen mutil batek udaleku batean. Zeuden denok, pilo txalotzen Messi, ez dakit nor, futbolarien inguruan hitz egiten, oin ez denean, bide batean, orduan ez geunden elkarrizketan zen batzuen arteko, eta batek atera zuen, de repente, zan zuen, ez dakidana da, zergaitik hitz egiten duzuenean futbolari hauen inguruan, ez duzuen hitz egiten, haiek onartu dutela joaten direla putetxeetara, eta ez dakit zer, eta badakit nor, eta badakit zein, eta 15 urteko gazteek ateratzen dituzte gai horiek ere bai haien artean. Zein da kontua, gu normalean ez gaudela aurrean, eta izialdian ikusten dira gauza horiek. Gainontzeko esparruetan ez dugu hainbeste ikusten. Baina ematen dira ere haien artean. Eta hori da aurrera egitea, haiek izatea hori eta esnik. Nik hori izaten badut, zango dute, pues genial, beste pertsona heldu bat diciéndome que esto no está bien, me da igual. Belarria jaten. Belarria jaten. Baina 15 urteko lagunak esaten dizunean, esaten duzu,
Ui. Bueno, bai, isilduko naiz. Igual ez zaude ados, baina behintzat isilduko zara. Orduan bai, badaude aukera pausak, eta bai nabaritzen da aldea, baina askoz gehiago nabaritu behar da. Asko geratzen da. Eta geratzen da hori, baguasi bergarelako ere bai. Bueno, nik ez dut uste ikusiko aldaketa hori ikustea, Bueno, Ja. ni oraindik, bueno, ez dut uste. Porque hain, gai hori hain gogorra den, da azkenean, bueno, gizartea aldatzea, bueno, eske oso zaila da. Oso zaila da. Zaila da, baina Bueno, zaila da, bai. Oso zaila da, baina, bueno, polikita. Ez dakit, baina, bueno, zure lana oso gogorra da, eta gainera ona. Pena, eske ez dago gehiagorik, no? Bueno, Ez dagoela gehiagorik, baina. kontzientziazioa da, hori prebentzioa da, hori alduntzea da, eta hori aurre egiteko. Eta esertzea. Eta tal, Saretzea da. Ezertzea hitz egitera, esaten ari garen. Azkenean ere bai, esparru hezitzaileak duen alde ona ere da, zuk egiten duzula lan zure tresnekin. Bai. Esan dugun alde txarre bai, azkenean intuizioz egiten duzu lan, eta batzutan gaizki ateratzen da. Baina ondo ateratzen denean ere zure tresnekin egiten duzu lan. Ez daukazu, ez dakit informe bat entregatu behar duzu 2 ordu barru hori, ez da existitzen, entre comillas, no? Pues, jolas hau ez badugu egiten sortu delako honen inguruko elkarrezketa super interesgarria, aurrera ez da. Eta hori ere enpresa guztiek ikasi beharko lukete. Ze horre ere askotan, batzutan enpresa batzuk jartzen dira zorrotz programazioa bete behar da bai ala bai. Ikusi beharko genuke ere, asko laguntzen du, eta hau asko atera ere bai jasotako bizipenetan. Azken urteetan hasi garela dinamikak egiten, ideia hauek lantzeko, ze jolasak modu askotan egin daitezke, eta gazteek jolasten ari direla ikusten duten arren, esan dako, ez da gauza asko aldatzea. Eta ondo legokela, benetako baliabideak eta jolasak ikutza horretarako ditugulako 3, eta askotan sentitzen duzu enpresak jarri dituela batxek egiteko, ez da? Aldundiari edo udalari edo zakindoni proiektu bat aurkezten badiot, balioetan oinarritu behar dudalako, horrela eskatzen delako, eta orduan, honekin egin dut ekintza feminista. Jo, ekintza feminista horri, prestakuntza denbora ematen badiogu, kriston ekintza feminista ateratzen da. Eta kriston elkarrizketa potenteak ateratzen dira. 11 urtekoekin eta 14 urtekoekin. Eta 2 taldeetan, eta 17 urtekoekin eta 2 taldeetan, egongo dira, gutxi batzuk ez dinenak engantzatzen. Eta daudenak izarrotegi begira. Baina beste 35 sartu egiten dira. Baina benetan egin behar ditugu. Benetan eman behar ditugu denbora ekintzaileei, ezin da izan txek bat. Eta benetan eduki behar ditugu alternatiba ezberdinak. Eta ez bat edo bi, ze igual bat edo bi horiek talde honentzako ez dute balio. Baina nik 30 ekintzako edo jolaseko zerrana bat badut, erreza izango da baten batek enkajatu alizatea talde honekin. Orduan apurka da, azkenean, zuk esan duzuna, ez da, zaila da, ez dagoelako askorik, baina leona da guk sortzen dugula dagoen hori ere, egongo den hori, guk sortu dezakegulan taldean. Orduan, hori da behar duguna, ez eri, hitz egin eta sortu. Guretzat eta joan, berrikusten eta berregokitzen.